Arratzaldeon bertsolaritzak baditu mila bertute, ara bertzotruk gaur adibidez ta parte hartu dugu buke. Bertan oinati sakanarekin bertsoek lotu digute, beraz guretzat gaurko egunak balio beharko luke. Harremanon bat irabazteko 11 bertsoren truke. Harremanon bat irabazteko 11 bertsoren truke. Abixatu ziguten bertso eskolan artean zerbait prestatu nahi zutela, baiezko eman genuen. Bukera gabe oinatira etortzea tokatu zaigu eta toki berri bat ezagutu dugu eta egia esan oso gustora gara. Helburua izan daik ere, nik uste gehien bat plazak lortzeaz. Ekimen polita da. Batetik bestea ibiltzeko aukera ematen dau eta jendea ezautzeko da bai. Pentsatzakun esperientzia berazgarri bat izan lekela beste bertso eskola batzutakoekin juntau eta holako saio batzuk ikia eta harreman barri batzuk sortetako eta helburu horrekin etorri gara eta oso pozik. Hasieratik bukaerara joan dira bertsoatzuk, ondo ez dakit alden ongien behintzat kantatu duk. Berdin da zeba etorri garen bertso truk